Nire etxeko goxotasunetik bidaltzen nabil bideo hau. Laguntza esken atorkizue. Egoera oso larria dalako lurrikaren ostean Turkian, Sirian eta Kurdistanen. 20.000 hildako baino gehiago dira dagoeneko. Jendea harrapatuta jarraitzen du, zean hondakinen artean. Eta premiazkoa da, oso larria da egoera. Nazioarteko laguntza ailegatzen ari da, baina ez da nahikoa. Ze ailegatzen ari da, baina zonalde batzuetara bakarrik, beste batzuetara ez. Orduen, badao, organizazio bat, ilargi erdi kurdua deitzen dana, dirua biltzen da bilena, zonalde hauetara be gure laguntza ailegatu alizateko. Orduen, lagundu gora badozue, hemen egin aldozue. Eta mesedez laguntzeko eskatzen dotzuet. Eskerrik asko.